Sumai, eraikuntzako langilea zira, eta Eneritz duzu nagusia. Eneritz, Sumai langileari xantierreko lankontxinak horroitaraztera jintzira. Lana, fite eta merke egin behar duzu. Sumai hasita, 3 bertso 10 tipian. Baldintza hobeak nahi nituzke amestu, baina Eneritzekin dena dugu estu. Egunerokoa dit berriz ere belztu, bere konsinak zorrotz baitizkit aurkeztu. Fite hori nerea da, merke zure esku. Naizta lasai agindu, nezaken gustora, 11 lehiakide jintzauzkit ondora. Ta prezio apala dugu gure moda, ongi ulertu duzu eman dudan froga. Fite iten baduzu, merke izango da. Goizean goiz iritsi, nagusiak zarta, beste gisa batean nindezake harta. Baina zurekin arras, enaiz ados barka, egunez hartzen badut, nik lanean marka. Fite igoko ote didazu soldata. Esplikatu nahi ditut lan munduko ertzak, ez baititu ulertzen gaur gure jendetzak. Lehiakideak eusten ditut diru beltzak, ta soldatak igotzen baditu enpresak. Horrez da gehiago izanen lanik neorentzat. Prest naiz lan egiteko, ni isil-isila, baina jakizue naiz, hortaino zirtzila. Lan hori neretako, balioz dadila, ez bazegai joanen naiz, beste baten bila. Bera lan merkeakin gelditu dadila. Soldata igotzea egin duzu galde, edo bestela egin
behar duzu alde. Nere iritziz beste mundu baten zaude, ikusiz ditugula hainbeste langabe, zure postuaren zain beste hogei daude.